Uerekin batera Jakinek jardunaldia antolatuko du lehen aldikoz. Jardunaldiaren izena da Euskara naziogintzaren eta estatugintzaren erdian. Eta, gai honi heldu diogu, somatu dugulako azken aldian, naiz eta gai bera, seguraski Euskal Herrian, herrigintzaren eztabaida hauetan ezten berria zarra den, eta badira gutxienez baztakit, 50-60 urte Euskal kulturaren modernizazio garaitik debate honi aldiro heldu dioguna, behar bada ohartu gara orain galdera berriak formulatu direla, hildo, pentsamendu, iritzi diferenteak sortu direla, kasu batzutan kontraesankorrak diruditenak, beste kasu batzutan osagarriak izan daitezkenak, eta ikusita kezka hori, eztabaida hori badagoela, eta Jakinentzako gai hori ere oso zentrala dela, hori proposatu genion jardunaldi hau antolatzea. Herria nazioa, estatua eta euskararekin zer, hori da Iruñean, Katakraken, ekainaren 25 eta 26an eztabaidatuko dugu gaia. Lehenengo egunean hitz egingo dugu euskarak zeleko beharko lukeen, euskararen normalizazioak, estatugintzan eta naziogintzan, eta bigarren egunean saiatuko gara formulatzen euskal iruditeria kolektiboa edo euskaltasuna nola elikatu, horretarako ze diskurso edo ze artefaktu edo zer praktika beharko ditu. Guztira 13 aritu eta aditu etorriko dira Iruñera. Sarrera hitzaldi nagusia Joxe Zormendi filosofoak egingo du. Bera da, azken hamarkadetan euskararen eta nazioaren gaineko entxelari handienetako bat gure artean. Eta berarekin batera izango dira Mari Zubiaga, Jule Goikoetxea, Idurreski Isabel, Eduardo Apodaca, Gaizkar Anguren, Xanaire, Koiz Agirre, Jose Manuel Odriozola, Antonio Lariaga eta beste batzuk. Eta bukatzeko, jardunaldia bukatuko dugu sormen lan batekin, hain zuzen Metrokoadruka kolektiboak, halako irakurketa dramatizatu bat egingo du, propio gai honen bueltan sortuko duen antzezlantxo batekin.